niretzat sinesgarria egitea, Euskal Herrian gaudenez, Euskal Herrian egon daitezkeen pertsonaiak erabiliz, eta baita egoerak, eta hemen adibidez dago Harlemik, ez dago New Yorkeko auzo horiek, ez daude 15 milioi biztanle dituzten, orduan ez dago mafia hundirik ere ez dago, edo guk ez dugu ezagutzen behintzat, eta bueno, beti sinesgarri egiten ahalegintzen gara, eta badago baita ere edabide batzuen kritika modukoa, edo... Oso divertigarria da, nik uste, divertitu zara horiek egiten? Esan daiteke, beti da polita. Irrati tertulia eskuindarren parodia badago batetik. Bai, bueno, izango litzateke interekonomia, nabarmen. Eta gero baita ere agertzen da, ez dakit nola esango nuke, alako salbame bezalako telebista saioak edo Lanoria eta olakoen zera bat edo badago, ez da? Idazleak nahi eta nahi ez gainera bizi duen gizartea islatu egiten du, ez da, gaur egun bizi gara gizarte mediatiko batean, ez da, edabideek sekulako pisua dute, sekulako indarra, eta nik hori agertu nahi izan dut.